Epa lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera eta gaurko sakirue irun edizio mapa eta gutxi gara nola funtzionatzen duen asaltzera noak izuela. Orduan, lehenengo mapa apur bat azaltzeko. Hemen goialdean ikusi dezakizunez daude gure errekurtsoa. Hemen zenbat etxe ditugun eta printzipioz etxeik gabe ezingo genituzke unitatea eraiki edo sortu, beraz, ezin beharko litzateke zenbait edifizio egiteko armada polit bat edo erakusteko armada. Gero hemen dituzue unitate ezberdinak, infanteria, saldunak, mertzenarioak, artilleria, itxasontziak eta edifizioak. Eta hemen daude fakzio guztiak. Horretaz aparte, hemen ikusten zue garratu gorri bat izango litzatekena lehenengo jokalaria. Age of Empires bezala agatzen zela goikaldean bigarren jokaleak etxeko aukera hemen, aldatzeko jokalaria bigarrena izango dela kolore urdin izango da. Espazio ondoan eskerraldan dagoen alt eta bi zenbakia, eta aldatzen da ikusten duzuen moduan. Eta alt bat eta berriro gorrira. Orduan, edifizioak egiteko eskerreko botoiarekin desplegatzen duzu hau, akatzen duzu residentzia eta egiten duzuen eskerreko botoiarekin hemen. Eta agertu beharko litzateke arazorik ez badako. A ber. Horretxe bat, bestetxe bat, ondoan. Venga! Horretxe bat hemen. Eta hemen ikusten zuen moduan jartzen duzen soldado dino dituzno. Jarretu dugu horretxe garramenteko pabelloi bat, irunda gaitamak. Kuartel bat hemen, segunda hogeita. Bueno, joan gara maparen beste aldera. Eta ingo dugu berdina, Control B, beste armaderekin. Bale batetxe, batetxe bat, bibarrakoi. Vale, a ver. Akademia bat, eta beste barrakoi bat. Hemen. Hori alde bateko. Izan dugu hau, jartzen dugu jokalari moduan. Eta egiteko bataiak eta zoaz hemen, gaukatzen dituzu adibidez. Gatzen duzu mosketeak. Eskerreko bataiak egin duzu rap. Hori eta agertzen da mosketariak eta egin duzu kontrol alt bit eta agertzen duzu adibidez Frantziako egiten duzuen mosketari ikusten duzuen moduan bi unitate hauek hartzen duzen zuzen ez dira azten horrenean tiro egin. Baina ere dago beste aukera bat egiteko unitate formazioak edo unitateen erregimendua. Zen dugu kolorea, Dinamarkara, berriro aukeratzen ditugu mosketalariak eta guaz egiten horrela. Irondea irurogeita, orduan ematen dugu, sakatzen dugu eskap, eskerreko botaiakin selekzionetzen dugu guzti hauek, eta egiten duguna da eskuinako botoia, zaguaren eskuinako botoiakin mantenduz, hor erregimendua.
kasu honetan 358 soldaduko, eta horreiek bere tokia. Eta egiten dugu Control B, gehatzen dugu kasu honetan Frantzia egiten dugu berdin, 358. Eskape berriro, eta jartzen ditugu aurrez aurre. Kasu honetan hor. Hori da, mota bat egiteko erregimenduak eta bar, eta hemen egiteko apur bat linea bat. Beste aukera bat izango ditzateke, kasu honetan bat, jartzen da kolorez, jartzen dugu berriro ere Dinamarka, jartzen dugu talari batzuk hemen, jartzen ditugu ofizial bat eta danbolindari bat, eskape berriro. Ikusten zen moduen agertzen 126 soldadu, mosketari, ofizial bat eta danbolindari orduan. Eskateko botaiekin klikatzen dugu ofiziala eta geratzen dugu adibidez formazio karratua. Eta hartuko dituzue, kasu honetan 120 soldadu. Eta jarriko ditugu adibidez hemen ondoan, izateko apur bat. Ditugu horra gero unitateak itzeko, eskapea gatzen ditugu hau, suprimir, eta pikutara doz. Gero artilleriaren kontra bakarri borrokatu bat duenez, jarriko dugu pare bat kainoi, eta bestaldean ere bai, beste pare bat kainoi, hemen, eta eskape eta jarriko dugu horra bete, kontrol bat, escape, dugu hemen. Artilleria suntzitu dezake, baita edifizioak ere suntzitu ditzakete morteroak. Eta bar, manikate sorduen hemen. Okatzen dugu talde hau berriro, errenungo jartzeko hauen moduan, baina formazioa. Errenetin dugu hor, eta jarriko dira formazioa. Egingo dugu berdina talde urdinarekin, frantziarekin. Egingo ditugu 120 musketalari. Ez dakitzen bat egongo diren hor. Egiten ditugu berdin zaigu, egin dugu ofizial bat, danbolindaria, escape, aukeratzen dugu. Kasu honetan asko dira, ematen dugu hemen, 180 kasu honetan. Hemen bitartean. Eta egiten du aukeratu, suprimir eta pikutera. Eta hemen ingo diogu bajatzeko ere ilaran formazioa. Principio gehiago izango ganen ez dago arazorik, eta gero jarriko dugu hemen bombardero bat, hemen bi bombardero, ikusteko orain posizioan daudela, emango diogu Control W eta hasi beharko litzateke borroka, beraz Control W eta azten dira borroka.
eta hauek ere mugitu ditzakegu. Horre, ikusten zuen moduan, orain ez daude tirorik egiten. Orduan, egiten badu gorrela. Hauek, tiro egitea horra. Iak ez du esertxo ere egingo azalpen bideo batean akutze dizute moduan, orduan egiten dugona. Eta ziko dira tiro egiten. Jartzen dugona. Jartzen dugu horra eta ezten dira tiro egiten. Gero, difizia zuntziko beste aukera bat da, gainoi aukeratu eta horra tiro egiten. Horra tiro. Eta gaur hemen tiro egiten, ikusten duguan, orain ez dio tiro egiten, kontrol W. Eta zuen nola edifizioa doan pizkanaka. Ikusiko duzu edifizioan nola gelditzen den suntzituta dagoen. Basoak eta bat jartzearen diketak nola egiten den, dago modu bat, mapa edizioan. Jartzen dela Steametik eta aukera eskuineko botoiarekin editor mapas. Baina ez nahi gai izan hori suntzitzeko eta suntzitzen duten hau. Eta ikusten duzuen nola ziko. Tiro guztiak ikusten zuen moduan ez dut ematen. Baina, bueno, ikusten duzuen ya beste eguneko lortzen duan egiten. Barratu formazioan. Barrakoietara. Ere barrakoietara. Etortzen duna. Edifizioak gure ganatu aldirela. Tira egiten goratzen nola egiten den hori. Joan zueko nahi. Hori, eta unitateak ez hau gure unitateak eta, bueno, lagunok. Hau izan da den, espero du gustoko izatea, eta horrengoan gehiago, agur.